Eredu berri honen oinarrian dago gaur egun behar ditugun produktu eta gaien sorreran, ekoizpena optimizatzeko, materiala egokiak aukeratzeko eta horretarako behar ditugun ingenieriak sortzea. Hau da, ingurugiro oso presente izango duten ingenieriak, bizi ziklo guztiak kontutan hartuko duten ingenieriak sortu nahi ditugu. Izango dute ezagutza asko produktuak nola ekoiztu daitezkeen eta ekoizpen prozesu horiek nola hobetu litezkeen, ze materiale diren jasangarriagoak, zeintzuk izango duten kutsadura maila handiagoa eragingo diguten, materiale bertziklatuak nola merkatura sartu daitezkeen berriro, ezagutza guzti hori izango dute. Aurreikuspenak dira, enplegu berde edo ingenieri berdeak beharko direla datozen urteetan ekoingenieriak. Eta, behar horiei erantzun nahiaz sortzen dugu gradu hau. Profesionalki gradu hauek erantzun ahalko diote inguruan dugun ekoizpen industriari. Ekoizpen industriak pisu handia dauka, orduan ekoizpen prozesuetan adituak izango dira. Prozesu hauek askoz efizienteago bilakatuko dituzte, prozesu berriak proposatu ahalko dituzte, modu prozesu efizienteagoak, ingurugiroa gutxiago kutsatuko dutena, jasangarriagoak, material egokiak aukeratuko dituzte. Niretzat garrantzitsuena da lagundu behar diogula dugun industriari modu jasangarriago batean beraien jarduera egiten. Horretarako profesionala behar dituzte, ingenieria behar dituzte, ingenieria batek bide berriak proposatu eta bilatzen ditu, orduan ingenierio guzti hauek izango dira gure industria mundu jasangarriago batera bideratuko dutenak.